Kontzertua eta itzarmenaren inguruneko sortu den azkeneko polemika, polemika demagogikoa da eta gainera benetako ez tabaidari e, nola betere ateak itxina idizkio eta gure ustez hor jarri behar da zentua injustu. E, noski dira geratzen zaizkigun gure eskubide historikoetatik apurrak, indarrezken duzizkiguten eskubideoietakoak dira, baina e, gure eskubide diren neurrian lehendabizi aitortza eta errespetua Euskal Herriko eskubide guztiei. Baina hortik abiatuta ere benetako ez da, hortik aruntzago joan batea dela e, deritzogu eta uste dugu hor jarri behar dugula indarra eta azentua. Alegia, herri honek bere bide propioa egin behar du, bere bide propioa egiteko aukerak izan behar ditu eta beraz e, buru jabetzaren, erabakitze eskubidearen inguruan egin beharreko ez egin behar dugu. Gainera, jakinda, badaukagula, hainbat tokitan, adibidez gazteizko legebiltzarrean hori ahalbidetzen duen gehiengo bat. Beraz, e, deialdia egin nahi diegu, bai Euskalderri Heltzaleari, bai Tanafarroko abertzale guztiei ere, behin goz, ekin die egun ez da, da horri eta jar dezagun herri hau bere etorkizunaren e, bidean ze eztabai horrek eta horren inguruan sortu den polemikak Katalunia eta Euskal Herrian ematen ari den bidea ukatu egin nahi du erabakitze eskubidaren inguruan ematen ari den eztabai da gainera horretarako euskaldunak e, e, ez bagina e, elkartasuna ez bagenuk erakutsiko bezala adierazi edo erakutsi nahi gaituzte Euskal Herria eta Kataluniaren artean errespetua eta elkartasuna beti hor izan denean hori ez dute e, apurtuko bakoitza gure bidea egin behar dugu eta gure ritmoekin, baina norabide berean ondoazen bi eztabaida dira eta batean zein bestean eskatzen ari garena gauza berbera denean alegia, gaur egun daukagun horretatik aruntzago gure erabakitze eskubidea gauzatzeko bidea egitera. Horretarako egiten diegu deialdia e, alderdia bertzalei bereziki eta horretan e, arituko gara, ari garen bezala ilabete hauetan zehar, gure bide propio egiteko buru jabetzaren eta erabakitze eskubidearen garrantzia azpimarratuz, jakin badakigulako, hogeita bat garren mendea, estaturik gabeko nazioen mendea dela, alegia, estatua lortuko dugun nazioen mendea. Beraz, e, orkokatu behar dugu ez da, eta beste batzuk momentu honetan, ari dira eztabaida beste parametro batzuetan jarri naian, besteak beste erakutsiz duten jarrera eta jarrera horrek adierazten diguna da berzentralizaziora begira eta eskubidea guri ukatzera begira e, mugarik ez dagoela, aldiz guk erabakitze eskubidea mai gainan jartzen dugun aldiko hori ezinezkoa dela eta horretarako legea muga dela esaten zaigu. Guk diogu guzti horren gainetik gure bidea egin berdugula etorkizun hori horri ateak ireki behardiuzkiogula, gu pres gaudela bide horretarako, horretan tematuko garela eta beste abertzale guztiak bide lagun nahi genituzkela.